Guretzat ikasle abertzaleak sortzen egotea izan zen benetan geure burua sortzen egotea ere bai. Jo, bani, ian hasi nintzen, ba, segui asketak, ite, sentimendu batek bultzatu, eta Euskal Herrian alde zerbait egin nahia, edo, eta areagotzen igual juntzen, ba, ez, hezkuntza ere mu ezagutu nunean, hezkuntzako problematika bera, eta nola hezkuntzatik pixka bat Euskal Herria bera eraldatu nezakeen, edo eraldatu genezakeen kolektibo hortatik, ez? Oraindik lagun bati gora arazten diodan, pues hori, esan zian lagundu kartelo batzu jartzen, eta hor dutik. Ba, bueno, premia hori, ez? Ba, bakarrik ni neu izatetik, ni neu ikasle, bai, ni neu gazte, ba, jo, hauek ere berdinak dira, eta antzera pentsatzen dute, eta kezka berdintzuak ditugu, eta nahi dugu, herri hau askatasunera eramaten lagundu eta nahi dugu gaur egun ikasle gareno biharko Euskal Herria aske horren eraikuntzan pues aportatu gaurtik. Euskaraz ikasi, Euskal Herria ikasi lelo klasiko hori nolabait iak hartzen du eta ia da nolabait hasten dena aldarrikapen hori egiten, ia da ere bai Euskal Kurrikulumaren gaia bere garaian ikastolek baiaia mende hasieran zeukaten proiektu hori ba, berriz ere mai gainean ipintzen duena, ez? Bait ere jaiegun arrotzekin eta ba, Euskal Egutegi baten defentsan ba, lehen ekimenak egiten hasten direna ikasle batzuk dira Durangon, ez? Ba, nik uste dut iak beti eduki duela nazioera ikuntzari eman dion ekarpena izan dela asko hori, ez? Gaur egun existitzen diren muga horiek nazio bezala bizitzeko eta bar agerian uztea. Batez ere hezkuntzaren eremuan. Zagi beti esaten dugu, ez? Ia dela iraultzaileen eskola bat edo lehenengo unea, ez? Pertsona bat militatzen hasten dena, baina egitan gaztetxo hoiekin harremanetan zaudenean ikusten duzu ze gogo dakaten, ze ilusio dakaten, mundua jaten dutela. Bueno, bizi izan genuen, baina azalean eta zuzen-zuzenean Euskalduna ontziolako borroka. Gainera, bueno, gu batzuk Deustu aldean bizi ginen, orduan egunero ikusten genuen hango bueno, batailak. Batailak, oso gordinak, eta hitzaldi bat gogoratzen dut etorri zirela Euskaldunako langileak eta bueno, ba, nik ez da izima jende gongo ginen, baina benetan betea, ba, 200 lagun, nik ez da izima lagun, jendea lurretik eserita, galdera, kauta beste, eta mobilizazioak ere egin izan genituen hemen. Boloñarekin, ba, bueno, argi dago ez genuela gelditu prozesu hori, gara hitz egiten Europa mailako prozesu batetaz, hemen Euskal Herritik, ba bai, ez genuen lortu prozesu hori gelditzea, baina desde luego prozesu horren implantazioak sortu dizkion eragozpenak unibertsitateari eta orokorrean nahiko genukeen unibertsitate baten bidean eman ditugun aurrera urratsak nik uste dut kristonak izan direla, ez? Jo, ba, anekdota bat, ba ez dakit. Agian bai ez, jende gutxi jakingo du, baina azken urtetako esan dezakegu iaren mobilizazioa handiena izan zenean edo 11-12 nazioarteko greba hortan, ba ni Lanzaroten egon, oporretan. Ba, aurretik dena lotuta utzi genulako eta lanean aitu ginerako. Eta egia pasanula azkenean Lanzaroten egun oso bat telefonari lotuta, goatzen naiz Goierritik laidak deitu ziala eta itziar 500 pertsonari. Uste du, gazte sareak egindako elkarrizketa batean, hainbat galderen artean, ba, eledun bate galdetu zioten zeozer, ligatzen inguruan, eta justo gainera gazte sareak lerroburutan hori jarri zuen, ez? Ia nasi nintzen ligatzeko edo horrelako historiaren bat jaso zuen. Azken finean, egia da, harreman militantzian, harreman asko egiten dira, eta batek baino gehiago gaitortzen du, ba, bere garaian militantzian hasteko arrazoia zela, ba, eskualdeko arduraduna gustatzen zitzaiola. Ikaskide izatetik
pasa ginen asko, pues militantzia kide izatera, pixukide izatera, hortik, eta betirako lagun izatera baita ere. Bai, bai. Militantzia mota honek, eta niri bereziki iak, kendu baino gehiago eman egin ditela, ez? Eta eman didala, bai harremanetan, bai ezagutu dudan jende guzti horrek asko eman didalako, baina bai pertsona bezala ere hasi naizelako ni bide hontan, ez? Eta uste dut, iako kide izan ez banintz edo bizipen hauek izan ez banitu, beste pertsona bat izango nintzakela, ez? Desberdina, beste itziar bat izango nintzela. Oso garai gogorrak bizi izan dira eta dituzue bai hemen kampusean eta bai kaleetan eta errepresioaren aldetik eta oso une gogorrak, baina hala ere iaren irudia da altxa arkatza eta irribarre bat, ez? Da nik uste dut horrekin beste 25 urte eta behar diren guztiak jarraitzeko pila badagoela. Gelditzen direnen lana da, ez? Gelditzen diren ikasle guzti horien lana da hor adostu zen aurrera eramatea. Eta horrekin aurrera jarraitzea.